Estilo liburu digitala sareratu zuen atzo Berria egunkariak. Orain arte kazeteriek erabilitako irizpideak eta gomendioak euskal hiztun guztientzat daude eskura. 2006an papereko estilo liburua aurkeztu zuen leku berean egin zuen aurkezpena. Bilbon Euskaltzaindiaren egoitzan. Bertan ziren Martxelo Otamendi Berriako zuzendaria, Andres Urrutia Euskaltzainburua, Mario Fernández Kutxabankeko presidentea eta Irene Arraratz Berriako euskara arduraduna. Estilo liburu digitala gaur egunean dauden premiei egokituta dator. Digitala denez, datu basetan egina dago. Horrek esan nahi du, etengabe berritu daitekela, are gehiago, berrituko dugula. Eta eguneratuko dugula, eta kazetarien premiak aldatuz doazen heinean, guk premia berri hoiei erantzuten saiatuko gara. Beraz, alde horretatik, aldaketa handia da, paperezkoak, ez dira estilo liburu dinamikoak. Bukatzen direnean bukatua daude. Hau ez da sekula bukatuko, elikatzen dugun bitartean. Eta bestetik, erabiltzailearen ikuspuntutik, edozein gauza bilatzea askoz ere errezagoa da. Ez daukazu jakin beharrikan, ze ataletan dagoen aurkitu nahi dezun hori. Estilo liburuaren bertute handiena eguneroko beharrizanetik abiatzen dela eta benetako arazoei konponbideak ematen saiatzen dela adierazi zuen Irene Arraratz Berriako euskara arduradunak. Bildutakoen aurrean estilo liburuak dituen 10 atalak aurkeztu zituen eta zuzenean bertaratutakoak ikusi zuten modu praktikoan erabili daitekeela. Euskaltzaindiaren erabakiak gizarteratzeko tresna ere badela estilo liburu digitala aipatu zuen Arraratzek. Guretzat zer esanik ez garrantzia handikoa besteak beste ahalbidetuko duelako gure arau gomendioak eta abar gizarteratzea seguru bai kaudelako oraingoan eunean bat etorriko garela eta ez bagatoz ere, beti jabardura txikiak egon behar dira, bestelan emoziorik ere ez luke izango kontu honek. Baina zabalkuntze lan horretan guztiz garrantzitsua eta azpimarratzeko modukoa dela. Teknologia berriek lagunduta Euskarri digitalean argitaratu da oraingoan estilo liburua eta horrek etengabe berritzeko eta egokitzeko aukera emango dio. Estilo liburuak egunkari garaian, euskaldun egunkarien garaian bere paperen du, berrien garaian ere bai, eta hau ja jende askoren eskura jarriko dugu. Kazetariak, beti kazetariekin pensatu egiten dugu, baina kazetariak, idazleak, itzultzaileak, euskara irakasleak, jende askorentzako tresna erabilgarria izan liteke. Beraz, badago sarean kontsulta egiteko euskaraz idazten duen ororentzat eskuragarri. Berria.info estilo liburua helbidean.